Hau da, Josia Zurmendi eta Manu Larea da, bi pentsalariren arteko buruz burukoa. Jakinek eta Martin Ugalde Foroak elkarrekin antolatzen dutena, hau lehena dugu, eta nahiko genuke zala izango da, ba, aurrerantzean ere horrelakoak gehiago antolatzea. Formula bera erabiliz, ezta, buruz buru, ba, bi pentsalari, bi sortzaile, edo zein ere mutako alako elkarren arteko elkarrizketa bat sortzeko, ez da? Bueno, aurkeztuko izkizuet, segurazki Josiek ez du aurkezpen handirik behar, baina bueno, ba, saiak eragile eta pentsalari handia, euskal kultura, euskal gintza, herrigintza, pentsamendutik eta filosofiatik aztertzen saiatu izan dena urte luzeetan. Bueno, argiteratu izan dituen liburu mordo bat, artikuluak, bueno, euskal herriari, euskal kulturgintzari ekarpen handia egin diona, ez da? Jakin taldeko kidea, kide historikoa, eta urte pare batean baita Jakineko zuzendari izan dakoa. Eta orain dela lau urtetik, ba, euskaltzain horrezko ere bai. Bestaldean dugu Andoni Olaria da, hau ere filosofoa, bizkaitarra, berriztarra, Josi ez dut esan, baina Zaganakoa, goierritarra, gipuzkoarra. Filosofia ikasi du, Josi izan du irakasle, beste hau beste. Orantxe bertan ere doktore ikasketak egiten ari da, filosofia pragmatikoa, relativismoaren gainean, eta Josi du baita ere tesiaren zuzendari. Zuzendari dako bat. Modernitatearen auziaz, Jakinen argitaratu zuen liburua, Jon Jimenezekin batera idatzi zuena, UEUko filosofia saileko buru izan da, eta gaur egun Hausnart pentsamendu aldizkariko zuzendari ere bada. Esan dut, bueno, ikasle eta irakasle izan direla, eta hau beraiei etzai asko gustatuko, baina Juan Mari Torraldaik esan ohi du irakasleak eta maisuak egoten direla, irakasleek ikasleak izaten dituztela eta maisuek dizipuloak. Eta behar bada, hemen horrelako zerbait gertatzen da. Beste modu batez esan da, Josiek abiatutako gogo eta hori Euskal Herriaren gainean, horren erreleboa edo segida Andonik hartu du, bai? Bueno, esan dut Jose jakinlari historikoa dela, eta Andoni jakinlari estrenatu berria. Buruz buruko honek ere adierazi nahi du pixka bat edo mamitzen da, buruz buruko honetan Jakinen talde berriaren erreleboak adierazi nahi duna edo izan nahi duna. Ez dela errelebo huts bat, baizik eta zubi bat eraikitzen jarraitzea. Nondi datozen, non gauden eta nora jo nahiko genukeen ba, pentsatzen eta konpartitzen joateko. Eta bueno, aurkezpen hauek egin da, lehenik eta bain eskerrik asko zue bioi. Gaitegi baten arabera, galdera batzuk prestatu ditut nik, ez diet lan erresa, bueno, beraientzako berba ez da zaila, baina ez diet lan harina edo jarri, eta beraz, eskerrik asko, baiezko emateagatik eta zuen harreragatik. Bueno, eta lehenengo galdera, pixka bat abiatzeko ez da, biok ikasi duzue filosofia, zergatik filosofia, zertarako filosofia, Jose, hasi zuen nahi baduzu. Arratzaldeon, eskerrik asko, bai. Balio du, entzuten da, bueno, filosofiara, ba, rebotez bezala edo heldu nintzen, ezta? Eta momentu batean, bueno, filosofiaren intereserako esango nuke bi maila dagoela, bat da personala eta beste bat publikoa edo herri batek daukan premiaren maila. Eta nire kasuan, uste dut biek bat egiten zutela. Zergatik, ba, ni lehenengo ez naiz filosofia arduratu izan, lehenago, bueno, karreran, gure karreran, Arantzazutik eta filosofia oliten estudiatzen genuen, baina ez norberak aukeratu duelako, baizik tokatzen zelako eta hori. Geroago ni filosofiara itzuli baldin da naiz izan da, bai neuretzat eta bai gure belaunaldiarentzat mundu bat puskatu egin zelako. Guk heredatu genuen mundua,
bai erlijioaren mailan, bai politika edo gizartearen mailan, eta baita ere nolabait esan ezagutzaren mailan, zientziaren beraren mailan, eta filosofiaren mailan batuzkatu egin zen. Ez nahi luzatuko krizi honetan, neure personala eta baita Euskal Herriarena ere, edo gutxienez gure belaunaldiarena, uste dut aski ezaguna dela, eta beraz ez dute gehiago hortik izango. Bueno, ni filosofoa txat ez daukat neure burua, eta zergatik. Ba, ez da apautasunagatik, ez, norbaitek, norbait nota hori hartzen duen, ez dauka zer ikusirik horrekrekin. Ni filosofia erabili egin dut, tresna bezala, neure arazoak ulertzeko, erlijioaren porrota, gizartearen krizia, eta guztiak beraz, niretzat filosofia tresna bat izan da. Nik ez nuen inoiz filosofia egin nahi, bezik neure kultura filosofikoaz, eta baliatu neure arazoak, edo nire ustez gure belaunaldiarenak eta gizartearenak zirenak nolabait argitzen joateko. Azkenean hortik atera da nolabait pentsamendu koherente bat, ez sistematikoa, baina koherente bat, nolabait erlatibista edo esan genezakeena. Baina nik erlatibismoa bera ez dut inoiz sistema bat bezala desarrollatu. Eta azmurik ere ez hori egiteko, hain zuzen hori behar bada orain Andoni Olareagak eta bere inguruak egin dezakeen gauza bat da. Beraz hori esango nuke nik interes filosofikoari buruz. Eta behar bada bukatzeko filosofia nire ustez ez da herri batek bidegi miretzi egiten duen gauza bat izaten da generalean, erlijioaren ordezkotzat hartzen delako, ez da erantzunak filosofiak emango balizkin du bezala. Eta aurretik gauza bat esan nahi nuke. Etikoki nola jokatu behar zen gure amak zikien eta ez nik. Nik haren pentsamendua arrazoitu eta zitaz jantzi eta ez dakiz zer egin ezake, baina etikaren irakaslea ez da filosofoa. Politikaren irakaslea ez da filosofoa. Eta berdin beste gauzetan ere. Beraz, filosofoa laguntzaile bat da, bidelagun bat da eta ez dakiz zer da, baina inoiz ere ez da maisua. Eta ala ere, dizipuluak eduki litezke. Bueno, lehenengo eta behin aklarazio bat egin behar da. Bizipuloa anaiz eta bagara gure belaunaldiko hainbat persona, ez bakarri gure belaunaldiko jendea, baizik eta, bueno, egon daiteke baita ere, orain arte lekua izan ez duen jendea, ba, ez delako behar izan agian hainbeste ba, pentsamendu mota bat garatzea eta ba, kontestu politiko edo dena delakoagatik ba, momentu batean behar hori etorri da eta ba, belaunaldi bat agertu gara edo belaunaldi bat. Ba, belaunaldi asko zaharkatzen dituen ba, jende multzo bat, ez? Ni beste bat naiz. Nire kasuan, ni argi eta garbi filosofiara hurbiltzen naiz abertzaletasunetik. Izan ere, nire testu ingurua ez da izan oso abertzalea bai, baina ni barituen hainbat sentimendu abertzale, hainbat posizio ba, Euskal Herriarekiko eta filosofia nik behar izan dut, hain zuzen, zentzu emateko ba, sentitzen nituen sentimendu batzu, hei ez? Horiei zentzu emateko, horiei jantzeko, filosofia horretarako horretan sartu nintzen ni, edo hori urte batzu beranduago ni konturatu nahi zen zerbait da. Gure belaunaldia zergaitik krisi testu inguru honetan berriz ere filosofiaren beharra etorri da, ez? Zuk esaten duzu, zure belaunaldia pixka bat apurtutako krisi batean ernaldu zala. Gurean ikuste dut pixka bat jaiotzen garela zuek apurtutako zuek pusketan utzi duzuen mundu batean, hau da. Ezesko kultura batean tresna berrien beharrak, tresna berriak aurkitzeko beharrarekin, ez? Egoera oso inkomodo batean ikuste dut. Hau da, ja guztia puskatuta, erlijioaren kontraia esan behar zen guztia esan da, marxismoaz, besteaz. Nik uste pixka bat testu inguru horretan oso inkomodo, nik neuk nire burua oso inkomodo aurkitu dut. Nolabait ja da, umezurt edo, ez? Dena puskatuta, baina arain zer, orduan tresna berrien bila aritu behar horretan. Nik
horrela kokatuko nuke, ba, gure belaunaldia edo, bai. Horren aretik, behar bada esan liteke, Euskal Herrian, edo ez, azken 60 urtetan, behin eta berriz auzi berdinak planteatzen direla. Ezta? Nolabait orain dela 60 urte planteatzen zien gaiak euskalgintzaren baitan, herrigintzaren baitan, abertzaletasuna, erlijioaren zera, bueno, batzuk bentzat gaur egun ere oraindik badirela. Alegia, auzi zaharrak, baina behar bada gaur egun galdera berriz edo erantzun berriz hornitu beharko liratekenak. Zu Jose, nondik uste duzu abiatu ginela eta nora iritsi gara? Abiatu behar bada gaur harrigarria ematen badu ere, gizarte dogmatiko eta seguru batetik abiatu ginen. Du berraunduko lehenengo belaunaldia, katolizismo frankistak erara dominatzen zuen kultura batetik, eta hain zuzen horren krisiak lehen andonikia esan du, edo erdi esan du, eta nik orain errepikatuko dut, guk egin dugun lana nahiko negatiboa da, desegin egin dugu behin bat, edo kritikak den baetik pasa dugu behin bat, baina gero egin dugun gogoeta moduak ez du laguntzen gauza berriak eraikitzeko. Eta behar bada horregatik errepikatzen ari da orain gure garaian zeuden arazoak berriro agertzea, orain soluzio baten bila, gehiago kritika baten bila baino. Segurazko hori ari da gertatzen. Bai, bueno, hor harrigarria da, bai, aspektu baten, galdera berdinen bueltan gabiltza. Orain jakinen webune berria daukagula adibidez, sartu baitezke eta pixka bat begiratu garai haietan zehirazten zen, ez, abertzaletasunaz eta euskalduntasunaz. Eta konturatuko gara, aizuzen oraindik galdera batzuen berdinen buelta gabiltzala. Eta beste alde batetik, bai gertatu da, badago zita famatu bat esaten duena, erantzuna genekizkinan galderak aldatu zizkigutela, ez? Eta hori ere pixka bat gertatu zaigu. Hau da, galdera zaharrentzako erantzunak ia badauzkagu, baina orain nolabait, ba, abertzaletasunari galdera berriak atera zaizkio eta ba, tresna berriak bilatu behar ditu. Galdu indut pixkatari. Esango nuen beste gauza, baina aztu. Eta kasu horretan, zeintzu dira aukerak? Ze aukera zabaltzen dira? Naiz eta, bueno, galderak erantzuna baken dizkigun eta orain galdera berriak egiten dizkigute edo egiten ditugu, ez da? Ze aukera dugu horri erantzuteko? Pixka bat, memoria historiko pixka bat izango bagenu, bai berreskuratu beharko genuke garai hartan egon zen literatura, batez ere zibiltzeko gaur egun gauza berdinei, oza, galdera berdinen inguruan gauza berberak esaten. Oda gauza batzuk, jada, diskutitu ziren, badakit gauza batzuk ezin direla gainditu, hau da beti egongo gara euskalduntasunaz arazo berberen inguruan bueltaka, galdera berberen inguruan, baina gainditzeko nolabait badaukagu literatura handi bat gure herrian, nik esango nuke oso gutxi ezagutzen dena, eta hori erreparatuz gero badaude instrumento nahiko hor baita ere gaur egun baganora zerantzuteko, ez da? Adibidez, bueno, ba, gero hitz egingo dugu segurazki, baina batez ere gaur egun plantatzen zaigun abertzaletasunari etorkizunera begira plantatzen zaizkion hainbat arazo aurre egiteko badago klabe asko 60-garren, 70-garren hamarkadan. Barkatu, nik uste dut teoriaren eta papelaren mailan gelditu garela erantzunarekin ere, gurekin puskatu den munduan, guk ez genuen puskatu, guk puskatu eta heredatu genuen, ez da hori aztu behar. Ze askotan esaten da guk eten egin genuela gerraurriko belaunaldiarekin, eta ez, etena, ja, eman da, egin da eman zitzaigun, gerrak eragin zuhura. Eraz guk ez genuen loturarik aurriko belaunaldiarekin, guretza deskubrimendu bat zen, Lizardi egun batean, biblioteka batean aurkitzea, gaur erresago aurkitzen da hori gure garaian baino. Aparte, kulturaren papelesko kulturaren eten hori, zarragoan izenez, barkatuko dira zute gogoratzea,
Gizartean gauza asko aldatu da. Etorri garenean, Joseba Intxaustirekin etorri naiz, bilean, eta galdetu egin diot, zuen garaian noiz bazkaltzen zen etxean? Noiz bazkaltzen da orain etxean? Gure garaian, amabietan, agarra jotzen zuten fabrikek. Amabiak eta amabietan, beraz, langileak fabrikatik ateratzen ziren, unuak eskolatik ateratzen ziren, eta amabiak eta laurdenetan, goberrin, harina izuren, bazkaldu egiten zen. Eta gero, berriro eskolara eta fabrikara, eta beraz, ordutegi bat zegoen, orain, absurdo hau dugu iruditzen zait, irunetan bazkaltzen da, igandeetan hemen Euskal Herrian. Zeminan bai gaude, eta gure giroa ere alako zea da. Ezta? Daukagu ordutegi bat, estrainoa, eta markatu esatea, hartu dugu kanberrismo kultural ikaragarri bat, ez gara iziristikoa, ez klasera eta ez inora, etc. Beti berandu ibiltzikoa, langile bat edetzen duzu, zi, ez doi, ja boi, ja boi, ja boi. Eta hor dut ardi behar du boiundu, eta edo esaten dizute bihar etorriko naiz, eta bihar ez da inor etortzen baina deitu ere inork ez dizu egiten ez da torrela, eta horako gauza pila bat dago. Gauzak berandutu dira gabean ere, ez dakit noiz arte, hemen dago, hemen txedago entzuten lagun bat, egon zen, urte batean lobainan, semestre bat egon zen unibertsitatean, eta barregura eman zidan, etorri zenean kontatu zidan. Semestre guztian ez da inor estudiante bat berandu sartu klasera. Ba hori logiko. Endaiatik bera, hori edo non gertatzen da. Endaiatik bera ez da gertatzen. Osea, norabait drastiko izateko, espainializatu dira azkeneko urteetan ez dakit noraino. Eta beraz, gure lehenu molana, hortik abiatu beharko luke, pixka bat, Ezke, komikoa da, joaten gera iparraldera eta ikusten oso frantzesak, dira, hau, sortziretarako ja, denak azaldita. Eta gu, ez gera frantzesak, ez, baina beste hori bai. Baina nik uste dut, hau ere, krisia zitzegin nahi baldin bada, desegin dugu guzti hori ere kontuan hartzekoa da, ze, espainolak izan nahi ez badugu, oso erraza daukagu, kapitulo batzuetan. Eta, beraz, hau errezago, ez dakit errezago, ze oso zaila da, hain zuzen, movimentu sozialak eta aldaraztea, baina aldarazi zaigun hori, azkeneko urteetan, nola aldaratzen dira gauza horiek, ba, notiziariotik azita, nik uste dut, endaiatik gora, eta endaiatik behera notiziarioek ordutegi diferentea daukatela, ez da? Hasi zait ez demegira. Haber, non dagoen, endaiatik, ez dakit, Noruegara nio, non dagoen gaueko bederatzietako albiztegi bat. Eta horiek ultura osatzen dituzte, oz? Edo horietak egiteko, ba, hil eta urrengo egunea ja kasi derrigor egin behar. Horako ultura hauek, nahiko berriak dira, neurri handi batean, eretzat, total berriak dira, behar bada temporak egin kanpoan bizi izan nahi zelako, baina gauza horretan, eta gero dago, erabat boz altuan hitz egin behar, ikaragarri bat baita ere, vamos, eta lehen bentsen gure herri txikiagoakoa garelako, edo ez dakit, gure bezala hitz egiten ibili izan dagoa gara beti, nahiko izilik. Orain ere taberna batean sartu eta birutik zen bateratzen bazera, milagroa da, eh? Dane batera boz altuan hitz egin, bueno, ez da jarraitu nahi alde honetatik, benetan dago ikaragarrizko niretzat degenerazio batean. Horizen galderak, zer aldatu den edo, ez dira galderak bakarrik aldatu. Bizikera eta den aldatu da ez da, eta kulturalki ere. Gai zehaz baturi helduta ez da, eta berbara Andonik ere aipatu da abertzaletasuna ez da. Zuek, Jose, intzen duten saio bat ez, abertzaletasuna eta sozialismo ez dogmatiko bat uztartzearen saio hori ez da. Ze emaitza eman ditu horrek? Bai, bueno, beti urrutitik hasiko naiz. Ni akordatzen naiz oraindik lehenen aldiz sozialismoaz interesatzen hasi nintzenean, ba, inguru abertzaleak, bueno, nola, sozialista ganti abertzaleak dira, ez da? Ez da alazan? Bueno, dira. Baina, sozialismoa eta abertzaletasuna edo elkarte zeinak zirela, beste asunto bat da. Orduan, etorri, latoz, sozialismoa eta abertzaletasuna edo nazio arazoa, elkartzerik ez dagoela uste zuen tradizio batetik, latoz. Euskal Herrian, latoz, handi horretatik. Eta bestetik, gatoz, biok elkartzeko saio tragiko bat
egin da zegoen garai batetik, nazional sozialismoa. Gara egizun ze zailo izan zen. Baina nazio arazoa edo abertzaletasuna eta sozialismoa nolabait lotzeko zailoak lehenagotik ere egon dira, batez ere laborismo ingleza, 19. mendean, ba, horrelako zailo bat da. Inglaterra orduan ze industrializatu berria da, imperialismoaren garaian dago, eta bere abertzaletasun ingles edo nazio inglesaren mito hori nahi du sozialismoarekin lotu. Eta orduan, atera den saltza ikaragarria da, sozialdarbinismo bat, arraza inglesaren gehiagotasuna, imperio bat eraikitzeko daukan, eta hori sozialismo inglesa da, eh? Imperio bat eraikitzeko daukan misioa mundu guztian, eta beraz, esperientzia alde batetik dago sozialismoak nazio arazoa ukatzea, eta bestetik dago alderantziz, sozialismoak nazioaren mito bat edo imperialismoaren mito bat edo eraiki izana. Hori 19. mendetik ba, bi mundu gerretara arte edo dago. Guk egiten dugun lehenengo ensaioan oraindik dauzkagun hau autokritiko bezala baita ere, eta abizio bezala ere, orainari. Guk daukagun, orduan daukagun sozialismoaren konzeptua, eta orduan daukagun nazioaren konzeptua, estatu gabeko nazio baten konzeptua, erabat aldatu dira bitartean. Beraz, gure guk egindako, garai batean egindako saiotxoek ez dut uste asko balio dutenik gaur zerbait egin nahi baldin bada. Zer esaten diogu gaur sozialismoa? Neoliberalismoa dela, Merkel, ez, Alemaniako reformak lehenengo, ez ditu Merkelek egin, Schröderek egin ditu, alderdi sozialistak egin ditu. Orain Frantzian egiten ari diranak Sarkozyk eginak baino neoliberalagoak dira. Espainiako PSOE, alderdi neoliberal, monarkiko, espainolista, zentralista da, eta hain zuzen bere espainolismoaren ondorio bat da, oraingo federalismoa, oso gauza polita da. Nola iristen diran federalismora, por espainolismo. Kataluniak igiz egin ez dezan, edo guzti hori. Beraz, sozialismoa zer den gaur berriro pentsatu beharko, bueno, eta euskal sozialismo bat, edo esker bat, edo baldin badago, galdetu pizka bat kritiko edo autokritiko izan ez, eta ez dut izan nahi, baina haber norbait jarraitzen duen bide horretatik, ba. Segurazko gure arazo sozial eta nazional larriena etzen zaborren arazoa, ez da? Ba, kandeleroan egon dena, beti egon dena hori da, ez? Kanpoan bizi naiz eta behar bada ekibokatzen naiz, baina hori zera. Eta ez dut ikusi alako mugimendurik edo euskeraren alde, edo elbarrien alde, edo arazo sozial realak diren batzuen alde, horren alde ikusi dudan bezalakorik. Edo Gipuzkoan egon da reforma fiskal bat, baina ez dut ikusi horren aurretik ez da bai da luzea egon denik. Sindikatuak eta langileak eta egon da, nik ez dut ikusi. Eta beraz, reforma fiskal bat egin aurretik, eztabaida publiko bat egon beharko lukeela ematen du. Eta bar, bueno, beraz, sozialismo espainolaz gaizki hitz egin dut eta behar bada euskal sozialismoaz ezin dut oso ondo hitz egin, zoritxarrez baita ere. Bueno, zer berriro eztabaidatu beharko duguna, beraz da, zer ulertu nahi dugu, sozialismoa nahi baldin badugu, sozialismoarekin. Eta nik beti esaten dudan fraze bat da, nik ez dut nahi botere bat edo estatu bat diktatzen didana ezer, baizi gizarteari laguntzen diona, eta ez ditut sozialismo denak berdin du nahi, eta ez nahiz esaten ari PP eta PSOE berdinak direla. Ez, badaude kapituloak, eta pertsonal mailan oso importanteak direnak, diferentziatzen dituztenak. Ba, abortua, homoseksualitatea, erlijioarekiko harremana, etc. Importanteak dira. Nik daukadan objezioa edo erreparoa da, justu diferentzia handienak daude arazoak politikoak izan behar ez luketen kapituloetan. Ze arazo horiek, abortua edo homoseksualitateen ezkontza, ez lukete izan behar arazo politikoak. Nik ulertzen dudan bezala estatuak, claro, horrek izan nahi du estatuak gutxitu egin behar dela baino. Estatuak eman beharko lituzke arau minimo batzuk, ba,
bueno, eskontza kontratu bata. Beraz, ematen du kontratu, eta basta, ez duke gehiago begiratu behar eskontzi direnak Andrea eta gizona direna, ba gizona eta gizona, edo Andrea eta Andrea, edo nahi dutena dela. Hori ez da estatuaren asunto bat. Ez nuke izan behar, horretu esan da. Baina justu olakoetan ematen da diferentzia. Eta hori, en fin, behar bada hain zuzen daukagun estatuaren inflazioaren gatik da importantea, baina bestela ez. Hain zuzen, deformazio baten, estatuaren deformazio baten produktu bat besterik ez da. Bueno, eta horrekin esan da, nora etorri gera? Ba, etorri gera, eta hori ez du gure belaunaldiak egiz, haulako zerbait Europa guztian ari da gertatzen, gerra ondoko Europaren prozesua begiratzen denean, abiatu zen idea nahiko garbi batzuekin, zer zen sozialismoa, zer zen liberalismoa, eta denak nahaztera etorri dira, eta arazo hauek ez dira hemengoak bakarrik, Alemanian edo Frantzian berdin ari dira diskutitzen oraintxe Holand zer dan, sozialista edo neoliberala, edo, eta berdin Merkel, zer da? Demokristaua da, ala sozialista da? Eta, bueno, honek, esan arazo hau, universala daukagu, Europa mailan gutxien ez, eta berdin gertatzen da nazioaren konzeptuarekin ere, segure denboran, oraindik oso nazioaren konzeptua oso garbi edukitzea zen, esan ahal izatea, ez zuela arrazak egiten, gerraurreko definizioa edo gehiago, ez da guztiz egia, Gerra aurrean ere ez zuen arrazak egiten, baina horrela simplifikatzen dugu. Baizik hizkuntzak egiten zuela, Krutik, Txillardegi, hori berritasun ikaragarri bat zen, importantea zen, eta gauza garbi genauzkan horrekin. Baina gaur berriro ezin indezke hor gelditu, nazioa ez da hizkuntza bat bakarrik, nazioa askoz gehiago da, eta bar, beraz non gaude berriro? Ba, galderetan gaude. Andoni, hori da, abertzaletasuna eta sozialismo baten galdera hori berriro da, plazan ez da? Zer berri? Aipatu nahiko nituzke berak esan dituen gauza pare bat, bueno, galdut kontua gauza asko esan dira, baina egia da, alde batetik eta horrekin harinaren bukatzeko egia da euskal sozialismoari edo, ba, egin diozun kritika, ez? Nolabait egoera ideal batean gizartea etorri beharko litzatekeela aurretik gizartan eztabaidatu eta gero estatuak edo instituzioak implementatu. Bueno, arazoa da ez dela hain zuzen egoera ideal bat izan hemen, ez aldez aurretik egon den salbuespeneko egoeragatik. Eta horrek bai ez dut esango behartu duela, baina nolabait ez dela egoera ideal bat olako gauzak, olako politikak aurrera emateko guk edo hemen nahiko genituzke moduan. Ideala litzatekeela lehenengo eta behin ba, ez egotea norbait presionatzen zaborren kontuan, adibidez, nahi sartuko horretan, baina ideala litzateke horretaz eztabaidatu eta benetan ba, gizartari konbentzitu eta gizartak erabakitzea horretarako denbora behar da, horretarako behar da ez egotea beste norbait ba, bueno, joko zikinean edo dena delakoan. Gauza horiek nola konpontzen diren, ba, ez dakit, baina egoera ideala urrundik ere ez da horrelako politikak modu horretan aurrera eramateko. Abertzaletasun ari dagokionean, sozialismoaz jose gira nahiko hitz egin du, bueno, gero pare bat apunte egin nahiko nituzke, baina bai nik uste dut badauka gula, katatuta gaudela horrendik eskema zaharretara, nazioaren kasuan argita garbi. Zein da eskema zahar hori daukagu nazioaren kontzeptu modernoa. Hau da, pentsatzen dugu nazio bat hor dagoela, emana, hau da Euskal Herria hor dago, gukin behar duguna da, ja, emana dagoen horri jantzi, estatu bat egin, eta hain zuzen, kontzeptu, edo nazioaren kontzeptu okea hori daukagulako gero etortzen dira ba, gure beste oker batzuk. Nazio bat zer da funtsian, da ba, kolektibo batek konpartitzen duen imaginario bat. Nire okuran entzuten duenean, Espainia ez da existitzen. Hori da, esaten du, ari dela kooperatzen nazioaren kontzeptu zaharrarekin. Gustatu ala ez, espainolak daude eta espainiar nazio bat badago. Hemen ere, badago Euskal Herria, nazio bezala, badago Euskadi, badago Nafarroako komunitate forala, horrek nolabait pertenentzia bat jendeak sentitzen du, jende multzo batek, ba,
hor ikusten du reflejatuta bere burua. Beraz, nazioa da zerbait egunero eraikitzen ari dena, baina aldi berean deseraikitzen. Eta horrela, nazioa horrela ikusita gauzak asko aldatzen dira. Hori litzateke eskema zahar bat nik uste abertzaletasuna korapio hori askatu behar duena. Sozialismoari dagokionez, eta aprobetxatu hemen Joan Mari Torralde dagoela, badago liburu bat 70. hamarkadan berak idatzi zuena iraultzari buruz, nahiko gomendagarria gaur egunerako nik uste dut, eta bertan egiten da iraultzaren, iraultza kontzeptuaren biluzte bat, ez? Iraultza hitza ero kontzeptuan noiz sortzen den, ze testu ingurutan, da, testu inguru modernoa da, gizakian fedea dago, oraindik ez dira etorri zientzia berrien gizakiari buruzko psikoanalizia, eta, oraindik ez dago ezer, badago fede bat gizakia aldatu daitekeela guztiz. Iraultzaren ideiak behar du guzti hori buskatu egiten da. Baina hala ere, eskema horrekin Euskal Herrian operatu egin dugu, ez? Hau da, iraultzaren eskemak segiten du. Puntua jarri, atzekoa dena txarra izan da, egun bat etorriko da, non, bueno, urrengo gunean paradizura joango den, hau da, independentzia, amnistia, eta urrengo gunean, ba hori. Da, eskema katolikoa funtsean iraultzarena, ulertu behi esan nahi duena. Orduan, hori bada beste korapilo bat nik uste daukaguna. Baina zioaren kasuan, eta baita, bueno, kasu honetan aipatu du iraultzaren eskema, baina nire ustez da hori eskema katoliko bat, identidade, jendearen gan sortu duena identidade mota bat, eta hortik atera denean, hau da, galdera aldatu digutenean, nolabait galduta ikusten duena bere burua. Batez ere eskema indartsu horrekin operatu duelako. Nik esan dut, ja, modernitatea ondoren fede hori galdu zela nolabait, baina hemen bai modernitatean zuka inbeste esan duzun bezala lehenengo modernitatean ero kateatuta gaudela, edo pues hor bai nik uste dut hori badela kate bat, korapilo bat askatu beharrekoa abertzaletasuna, bere bidea egin dezan, korapilo hori egabe. Eta bueno, korapilo horiek hor daudela, bueno, momentu honetan badago bereziki Kataluniatik, ez da, edo Eskoziatik, edo mendebaldeko herrietatik, Europa mendebaldetik nolabait, independentziarako ate bat irikiko ote dan, eta behar badago sartuko ote garen, edo ez garen sartuko, ez da, edo badago, bueno, horren inguruko mugimendu bat, edo horren inguruko uste bat, edo. Independente behar dugu izan, zertarako independentzia, Jose? Bueno, horren nengo erantzuna evidentia da, dependentziarik ez eukitzeko, ze hori inoiz ez dago ondo. Bueno, baina, hitz jokoak utzita. Zer da nahi duguna independente izan nahi baldin bat du? Nik usteet, nahiko garbi dagoela, eskola hobeak, Osakidetza hobea, ekonomia geukudeatuta, buru jabetza bat nahi dugu beraz batez ere, eta baina hori urrutiko helburu bat edo izan liteke, ze independentzia gaur badakigu ez dagoela, ez dakite uneko behar bada hirurogeita hamarra edo legeen mailan ere gaur Bruselan erabakitzen da, ez da? Eta ez Madriden eta ez Parisen edo Berlinen. Zer, gaur Europaren barruan behintzat, markatu, urrutirago joango naiz. Abertzaletasuna jaiotzen denean, nazioaren helburua estatua da. Eta estatua, 19. mendean ulertzen zen bezala, gure gainean, nahi baldin badezu nahiko itxia, bere armada, bere diru, bere ez da gize, eta dauzkan horiek. Lehen astu gize, ekonomia, justizia nahi dugu geurea. Eta ez dezaigutela beti Madrildik erabaki zer den justu eta zer injustu, zein den juez eta zein den zigorra eta zein izan behar duen zigortua eta guzti hori. Justizia lortzea izango litzateke nik uste dut helburu importanteetako bat. Gaur ezin dugu pentsatu gure independentzia 19. mendeko estatuen kontzeptuekin eta pentsatuz. Beraz, oso ongi definitu beharko genuke zer nahi dugun lehenengo epe batean, dependentziak eta independentziak beti aldakorragoak bihurtzen ari diren gauzak dira.
Eta orain, nik ezagutzen dudan, orain arte irakurri ditudan testuetako gauzarik harritu egingo zaizue, baino borobilena eta egokiena Ibarretxeren programa zen. Ez dakit inork hartu duen ekea irakurtzeko, baina oso programa egokia zen ura. Oso ongi formulatuta zeuden, eta esate baterako justiziaren reklamazioa ere barruan zegoen, harri-harriro zegoen. Urduan, nik uste dut, independentzia nahi baldin badugu, lehenengo formulatu behar duguna, ez da azkeneko momentu batean independentzia zer izango litzatekeen eta bar, hori lehenengo gogar bezala, baizik, momentu honetan, urratxez urratxez joanez, posible genukeen dependentzia gutxiagoaren lehenengo maila, osea, independentzia maila gaur posiblea planteatu beharko genuke eta formulatu beharko genuke, eta gure egikizuna izango litzateke horretarako behar den urratzen planifikazioa landuta eduki. Uste dut oraindik ez daukagula. Eta lehen pizka bat ganberrismoa hitz egin badut, horrelako zerbait ere banaukan gogoan, esateko eta da, ohitu beran intelektualki beti absolutuekin operatzera, osea, helburu, azken helburuarekin arrazoitzera, eta independentzia nahi dugu, bai, okay, eta zer gehiago, edo zer hori baino lehenago, edo hori zabartuta eduki dugu, Ez dugu hainbeste pentsatu, ez ditugu landu gauza horiek. Bego da katalanek hortan lezio handia ematen digute, urratsak eta hobeto pentsatu dituztelako. Eta, orduan, independentzia zertarako nahi dugu, gauza praktikoetarako, ez idealen bat gertatzeko. Eta, estatu bat nahi dugu, baita ez. Europan nahi dugu egon, ez da? Eta beraz, eta ez dut uste armada bat euki beharra eukiko genukeenik, ez dut baterako, ez da, edo marina propio bat, edo, ez da. Baina geure juezak, bai. Andoni? Bai. Eta, bueno, gure eginkizuna da, nik uste dut, bueno, bertzaderasunen eginkizuna, tamales, Kataluniaren kontestu berotez tamales, eta zorionez, badaudelako diferentziak, baina adibidez, Katalunian 2009an uste dut hasi zirela galdeketak egiten, nian hanbertan nengoen, eta akordatzen naiz herri txikietan hasi zirela galdeketak egiten, eta nola ba, jende gehienak ba, kritikatu egiten zuela, hemendik kritikatu egiten zela, ba, norabide gabeko, estrategiarik gabeko txampiñoia bezala, ni neuk ere horrela pentsatzen duen. Gero etorri zen, bueno, estatutarena, Ibarretxeren planaren antzeko egoera bat, non parlamentuaren gehiengoak onartzen duen, eramaten duen ara, eta atzera botatzen dioten horrek nolabait ekarri zuen Kataluniar gizartea iraindua sentitzea. Irain hori kudeatu egin zuten. Nik ez dakit, ja, autokritiko gaudela gaur, guk zenbaterainoko abagune hori Ibarretxe planarekin naiz eta gure gustukoa ez izan, ez ote genuen ba, ez aprobetxatu, ez da? Nolabait, irain bat bazelako Euskal Gizartaren txat, zeina ere gehien ontzat, ez diren gure instituzioak, baina nolabait gure instituzioak diren horien gehiengoak onartzen duen gauza bat, ba, atzera botatzen den. Tamales, nik uste dut, jendeari, gehiengoari, erakutsi egin behar zaiola praktikan zeinen dependiente garen. Hau da, eta hori horretarako instituziotan egon behar da, eta baina erakutsi egin behar da. Hau da, behar bat bilakatu behar da, gizarteak zuk esan dituzun behar praktiko horiek ikustea lotuta, ba, independentziarekin, edo dependentzia esarekin. Hor dago kakoa nola lotu, nola jendeak pentsarazi Katalunian bezala, Katalunian ez dago zalantzarik. Katalunian gaur eguna oso hemen harrigarritzat daukaguna, adibidez, Espainiar identitatea daukan jendeak babesten du independentzia inongo problema gabe, hau da, jada han arazoa edo gatazka ez dago ardaztua identitatea asuntotan, oda berdin da ze identitate duzun, baizik eta
badago ba, bi proiektu diferentetan. Batek lortu du ba, bueno, bere proiektua izatea, ba, gehiengoak onartzea, ulertzea, bere ongizatearen onerako izango dela, eta gu oraindik ardaztuta gaude ba, zatiketan nolabait dago identitatearen identitatean ardaztuta. Hau da, identitate bat euskalduna baldin bazara, burujabetzaren alde, independentziaren alde zaude, eta kontrakoan ikuste hori dela puskatu egin behar dena. Noski katalanek ez dute izan guk hemen izan dugun ba, 50 urte eta gehiago, bueno, 50 ez 500 eta da, bueno, bai, ez dugu izan, ose, ez dute izan hori, guk izan dugu, eta horrek ekartzen duena nire ustez da nolabaiteko ezintasuna alde batetik bestera ba ideiak eramateko, ez? Gizartea hemen ba fragmentatuta dago bitan eta horrek bere denbora ekarriko du. Lehenbailen egiteko zerbait da, nire ustez lehen hitz egiten genuen adibidez zuek zendeten hitz egiten nola oliten egon zinetenean deskubritu zenutela beste Euskal Herri bat, beste kolore batzuekin. Oraindik hemen jendeak badirudi ez duela deskubritu eta hori ikusten da hemen egiten diren hainbat iniziatiba adibidez orain esaten ari naizen zentzuan, apurtzea ez ardaztea identitatearen inguruan, hau da, egiten diren iniziatibak adibidez burujabetzaren alde ez egotea ardaztua, ez? Ba, ez lotzea nazio batekin edo abertzaletasunarekin eta are gehiago ez lotzea bakarrik Gipuzkoa eta Bizkaiarekin. Egiten diren iniziatiba guztiak erabiltzen diren simbolo eta irudiak dira ba, Gipuzkoako kosta eta Bizkaiko eta ez da Nafarroako bardeak edira inoen agertzen. Horrek erakusten du ere bueno, ba, dauzkagun oraindik dugun arazoak ez da. Barkatu, nik neure burua zuzen orain nuke autokritika. Bueno, lehen esan ditudan adibideak zaborrena edo fiskalitatearena adibideak ziren eta ez gehiago. Eta ez zuten kritika bat izan nahi, behar bat dago bat bai. Bueno, eta orain neure buruari kritika bat, esan dut, estatua nahi dugu ala ez, edo, baita ez, esan dut, ez estatua nahi dugu, hori dudarik ere gabe, bakarrik estatuaren konzeptua argitu egin beharko genuke, baina ezke estatuaren konzeptuarekin bi hartxo egin dituzke horregatik. Orain urte batzuk, esaten bazuten euskaldunek estatu propio bat nahi dute eta hori eta Espainiako progresiak erantzuten zuen be estatuak gaindututa dauden gauza bat dira eta orain zatozte zuek estatua eduki nahi eta orain ja hori garren edo ez egit hori eta bat garren mendera goaz eta orain estatuen arazoa ez da estatuena baizik orain batzera joan behar bai, Katalunia etorri da eta orain importantziarik ez zeukan estatu horren defentsan sekulako indarrak ari dira erakusten espainolak. Beraz, estatuak gaindituta daude, baina besteenak gurea ez beti ere. Gero, bigarren, ez dakit aste artean edo aste azkenean irakurri nuen elkarrizketa bat Efraín Mimri edo olako bati eta estatuaren nahia kuestionatzen zuen batez ere Frantziaren eta Israelko adibideak aipatuz eta hori eta orduan euskaldunok estatu bat izatera iritsiko bagina pasako ginake zapalduak izatetik zapaltzaileak izatera irakurri zenuten entrevista oso polit bat zen eta nik ez nekien egargura edo parregura sentitzen nuen. Zesaten den, ba ez da gaurko gure arazoa hori ze, beste batzuk nazionalki zapaltzen hasiko garela. Ez da gimenz iritsiko ginatekeen iristikotan, baina orain goz ez, pentsat, ez da gutxura hori, uste, baina bigarren oharra baita ere. Estatua nahi baldin bat dugu eta euskal estatu bat, ez dugu derrigor Frantzia eta Israel eredutzat hartu behar, badaude beste eredu batzuk ere, uste, Suitzan ez daukatela osea, nazionalitaten elkar zabaltzeko arazori, Danimarkan ere okerrez banago ez, eta badaukate minoria aleman bat gutxienez, eta Norvegian ere badauzkatean, ez dakit nongo angoian reinoekin bizitzen diran tribu batzuk, eta uste dut ez daukatela problema nazional handirik, bestelakoak bai, eta... Zene, ereduak asko daude munduan, ez da, estatuarenak, derrigorrez direnak nazio batek, beste nazio guztiak zapaltzen dituztenak. Beraz, ez dago, esaten, egia da, estatua, bueno, bat posizio anarkistan baldin badago, eta esaten badu, boterea gaizki dago, ba orduan ezin dugu estatua nahi izan.
baina berkatu, baina nik nahi nintzat euskal botere bat nahi nuke. Eta badakit horrek ze arrisku dauzkan. Eta beraz, boterea izan dezagunean, gaur ez daukaguna, berriro hasi beharreko dugu boterearen arriskuen kontra borrokan. Baina ezken mundua gurekin ez da bukatuko, eta hurrengo gai ere lan pixka bat utziko diegu. Ah, bueno, bai, lehen Kataluniaz, Katalunia aipatu dut eta ez dut garatu esan nahi nuena, eta autokritiko jarraituta. Esan dut, ez, hasi zirenean, abiatu zirenean herri galdeketa horiek egiten nola, ba, mesfidantzaz ikusi genituen, eta, bueno, orain konturatzen gara, hain zuzen, apustu horrek funtzionatu duela. Nahi nuena esan da guk nolabait bizio bat daukagu, ez? Beti etxea teiatutik hasteko eta honek erakutsi du politikan, bueno, holako apustuak egin behar direla, ez holako txinparteratik gero gizarte zibilak abiatzen ditu holako txinpartak eta gero sortzen dira beste faktore batzuk egon dira, evidentemente, baina bai erakusten du guk bizio bat daukagula, hori, etxea beti lehenengo estrategia guztia antolatu eta gero abiatuko ditugu. Eta Kataluniak erakutsi duena ero guretzako irakasgai bat dena, nire ustez, eta hau da, noski orain ikusten dugula funtzionatu duela, ze lehen denok ero gehienok nik dakidala ez genuen ikusten. Nik uste irakaspen bat hori dela, ez? Pixka bat herriari utzi behar zaio bere kabuz atera dadila, atera dezala ba, nahi duena egin, iniziatibak, eta ez dena ezin dela monitorizatu, paper baten idatzi, lehen pausua zein izango den urrengoa, batzutan apustua egon behar da, eta hori zaigu gustatzen, nire ustez impredezibila delako nora eramango duen, baina gero argi dago zein den horren potentzialidadea, ez da, jendeak bere hartzen duela, eta sentitzen dela parte, ba, proiektu azpitik abietutako proiektu baten parte. Estatu gintza zari garela, ez da? Estatu gintza hori, eta bueno, zuk handu nire esatzen zenuen, ez da nola baita, independentismo hori aziko bada edo, abertzaletasunaren ardatzetik kanpo eraiki behar dan, edo bilatu edo landu behar dan sujetu bat, edo beste nahi edo arrazoi batzuen gatik, ez? Izateko hori, ez? Eta horre, orain dela ezain beste, eta bueno, matiz, ez da, Jule Goikoetxeak ere, politologoa uste udala, eta nola esatez duen, estatu gintza gehiago eta nazio gintza gutxiago behar dugu, ez? Kasu horretan, estatua, nazioa, ez da dikotomia badan edo ez da, segura eski ezin da horrela planteatu, ez da, nazioa diodanean, nazio kulturala, eta bueno, lotu nahi baduzu bereziki hizkuntzari eta kulturari edo horri ez da. Ezin dela berbara dikotomian planteatu, bat edo beste, ez ere dilema bat, A edo B hartu beharra, baina bueno, bi, esango genuke, bi eremu horietan, elkar gurutzatzen duena, eremu batzutan, da beste batzutan ez, nola ezkontzen da, nola ezkonduritek edo horre onda dagoen zai kontrasana da, edo hori, estatu gehiago, nazio gutxiago da, bidean, alegia, euskerak eta euskal kultura zer leku beharko luke, hartu lezake, nun geratzen da, nun jarri beharko litzake. Nik sentitzen dut ez ezagutzea testu hori, aipatu duzuna, Jule Goikoetxea edo hori, eta beraz testu inguruare ez dut ezagutzen. Nik aukeran alderantziz formulatu izango nuen, nazio gintza gehiago, oraindik gauden fasea mentzat gu nire ikuspegitik puskatutako nazio bat gera, eta ez dakit nola elkartu edo lotuko edo garen, berriro, beraz nazio gintzan kultur gintzan, hizkuntzaren rekuperazioan daukagu lanik urgenteena, nire ustez. Eta estatu gintzari, nik bere importantziarik ezertarako ukatu gabe, ze oso tresna, nik tresna bezala ulertzen dut estatua. Eta arriskutsu bat, zer labana ere arriskutsua da, baina erabiltzen dugu. Oso tresna arriskutsua, baina beharrezkoa dela uste dut, hain zuzen nazio gintzaren zerbitzuan. Nire ikuspegia hori da. Badakit honi askotan kulturalista deitu zaiola edo humanista eta deitu zaiola, baina berketu honi hori ze nire zait asko interesatzen guk berriro munduko burdinik onena produzituko dugun ala ez.
Baina uste dugu munduari eman dezaiokeguna dela, ba, mundua ikusteko modu txiki bat hizkuntzaren inguruan ardaztuta, geure tradizioen inguruan, eta hori dela, ez da, guk beste zerekin aberastu genezake mundua, bueno, zortzikoarekin ere bai, baina bestela ez dakit. Bai, enago guztiz. Ez, espero dut, bestela, nahi bestela pentsatzeko nahi bakarrik nahikoa naiz, eh? Baina. Ez, bai, bueno, ulertzen dut. Nik bata bestea gabean kamotz. Ez dakit Julek esaten zuen, zutiak urrin duela, baina... Egia da, nik esan dut lehen, eta abertzaletasuna, zuk aipatu duzu ez, independentismoa ez litzatekeela, ero abertzaletasunatik arago joan beharko litzatekeela. Bueno, nik edo nuke esango arago, baizik eta proiektu bat herri guztiaren txatek nahi baldin badugu, non herri honetan tamales ez dagoen nazio bakar bat, ba, orduan pentsatu beharko dugu, zuzen, bai ikuspuntu pragmatiko batetik eta baita ere bueno, ez dagoelako besterik. Hau da, ez garelako maila kuantitatibo baten, praktikamente, zango nuke gutxi gora bera erdia garelako. Nazio gintza bai, eta estatua tresna bezala, nik ere ulertzen dut, ezinbesteko tresna bezala eta gaur egunare gehiago, baina herri gintza ere, eta hor, pixka bat, nik uste dut, beharrezkoa dugula puskatzea gure proiektu politikoa dena delako hori buruan daukaguna konpartitu beharko dugula, ez bakarri gure naziokoak direnekin, baizik eta herri guztiarekin, zeinak beste proiektu batzuk dituen. Noski hori izatea horrela erresa da, baina independentismoa bai hortik arago edo abertzaletasuna independentismoaren baitan bilakatzen da beste motibo bat. Katalunian bezala, beste motibo bat independentista izateko. Beste batzuen artean, bat tamales, krisi egoeran, tamales edo zorionez baita ere, baina horrek ere aldebiko badauka, ez da? Hau da, krisi egoera batean abertzale ez dena, ba, arrazoi ekonomikoaren gatik nahi izatea independentzia. Hori, ba, nik uste dut, aprobetsatu beharreko zerbait dela. Elburu izan da, independentzia ez edozein independentzia eta ez edozein modutan, baina bestela, abertzaletasunaren langa edo nahiko nabaria da. Hau da, ikuspuntu oso pragmatiko batetik, hori, balgu batera utzi ez, baizik eta bide eman behar diogu beste mota batetako, eta lehen aipatzen nuen, ez dut kritikatu nahi, lan handi egiten ari dira, kritikatu nahi ditut, baina ez gure esku dago adibidez erabakitzeko eskubidearen aldeko plataforma bat, erabakitzeko eskubidea nahi baldin badugu zabaldu, batez ere abertzaleak ez direnen gana, segu abertzaleak denok onartzen dugu erabakitzeko eskubidea, orduan hitz egin nahi diogu onartzen ez duenari, horra zabaldu nahi dugu. Orduan, ezin izango dugu hori egin, baldin eta erabiltzen baldin badugu beti gure simbologia, gure hizkuntza hori beste asunto bada, horretan enaiz hartuko, baina hori gainditu egin behar duen hori bai. Herri bateri hitz egin behar zaio, eta konpartitu egin behar dira simboloak, horietara heltzeko. Izango bagina, uneko laro gehiago ez genukea da zoa izango, baina ez gara. Bueno, nazioaren eta estatuaren arazoan edo pizka bat etorri zoren, Ibarretxeren planari asko falta zaio. Eman dezagun nola izan litekeen gutxi gora bera Euskal Estatu baten bilakaera edo. Katalanek renuntzia handi bat egin dute, Balearrak ez daude sartuta beren proiektuan, Valentzia ez dago sartuta beren proiektuan. Eta hori renuntzia handi bat da, beraz, Euskal Herriak eraman dezakeen, berkatu Euskadik eraman dezakeen bidean, oso posible da, estatu baterantz, eta estatu mugatu baterantz, bakarrik hiru provintzia nolabait estrukturatua alizatea, eta Nafarroa kanpoan gelditzea,
iparraldea kantuan gelditzea, eta hori urrengo pauso baterako gelditzea. Ez da desiragarria, baina posibleago beste ezer baino lehen horrelako prozeso bat edo egotea. Beraz, estatua, edozein estatu forma, nazioaren zerbitzurako erabat, eta geldituko litzateke, ze, eman dezagun, Ibarretxeren plana aurrera ateratzen dela, eta aurrera pauso ikaragarri bat izango litzateke, edo hori baino hobeago bat lortzen du. Bueno, markatu. Zu pentsatu bitartean, mira. Herri bat edo komunitate bat erreferentzia sistema batek egiten du. Bueno, persona bat ere bai. Persona bat egor zaudet nire aurrean, markatu. Laurok zerate personak. Zerk egiten zaituzte diferentze. Nik egiten bat zerren batxo bat, adimena, begiak, hankak, danok dauzkazute. Beraz, denok berdinak zerate. Ez, diferentzia egiten duena da, gauza berberak egitzea, baina kantidade edo proporzio edo txikietan. Ez da, zuk ez daukasun elemento bat honek egitzea, eta zuk sekula dukiko ez duzuna, baizik. Zuk daukasun dena dauka besteak ere, baina modu txiki diferente batetan dauka. Beraz, identitateak horrela formatzen dira. Ez batek badaukalako besteak ez daukana, eta abar, eta abar, eta orain ahaztu egizait zergatik atera dudanik adibide hau. Ari ginen hizkuntzarekin, euskararekin. Hizkuntzarekin, berdin.
Euskal Herria baldin bada, da erreferentzia sistema bat badaukalako. Eta erreferentzia sistema hor historia sartzen da, geografia sartzen da, geografia diferenteak sartzen dira, gauza bat da Olite edo Erriberri aldeko paisaia eta beste paisaia bat da Nafarroako mendikoa. Bueno, erreferentzia sistemek egiten dute identitate bat, beti, bai personala eta bai nazionala ere. Eta gure erreferentzia sisteman, gurean, konsistia nazional baterako fundamentala hizkuntza da. Ez da religioa, espainolek berdina daukate, eta ez dira beste gauza batzuk. Eta hala ere, Kroazian esate baterako, fundamentala nazioaren identifikazioaren txat religioa da. Zene dut, ez dago elementu bat, usteet lehen ere agertu dela, Andonek aipatu, ez dago nazioaren kontzeptu 5 bat definitzen duguna. Nazioa egiten du, hizkuntza, ez dakizer, eta ez dakizer. Hori nazio batzuentzat balio duena da, eta beste batzuentzat balio ez duena da. Baina referentzia sistemaren batek egiten du beti nazio bat, identitate personal bat bezala ezin. Eta gure kasuan, aber zein den referentzia oinarrizkoagoa hizkuntza baino. Momentu historiko batzuetan, izan diteke beste referentzia bat importanteagoa, Eta hori ikusi da esate baterako karlista detan. Euskal Herria orain baino mila aldiz euskaldunagoa zen, baina euskaldunek berek euren buruak foruaren herri bezala ulertu dizute. Eta foruaren alde borrokatu dira eta kontzientzia guztiarekin Euskal Herriaren alde ari zirela. Eta identifikazio horrek funtzionatu du. Horrek ez du geroago funtzionatu beste gauza batzuen artean. Nik uste dut hau arrazoi importante bat izan dela, zergatik iturri garen gerra ondorenean hizkuntza eta nazioa hain fuerte identifikatzera, aparte sindikatuak debekatuta zeuden, beraz identifikazio sozial edo politi, alderdiak debekatuta zeuden, Euskal Legerik etxegoen, provinzias traidoras, etxegoen beste ezer, eta orduan identifikazio bat definitua alizateko, nolabait, referentzia gelditzen zen bakarra hizkuntza zen, nahiz eta debekatuta egon baita ere, baina hor zegoen, lege bat debekatzen duzunean edo anulatzen duzunean, ja ez dago gehiago. Baina hizkuntza bat hor dago imitartean hor dago, eta beraz, gerraundoko belaunaldiaren zat, Krutwig, Txillardegi batez ere, definitu dutenean, Euskal Herria bere hizkuntza da, definitu dutenean, hori ez da zerutik erori, eta ez da filosofia batetik ere, nahiz eta filosofiak lagundu duen, momentu horretan, estrukturalismoak batez ere, Txillardegiren kasuan, lagundu dute, baina kondizio historikoek lagundu dute batez ere Euskal Herria eta hizkuntzaren identifikazioa egitera. Eta nire ustez orain, zer gertatu da Franco hil denean hain zuzen? Hain urgentea zen instituzio publiko politiko batzuk lortzea, ze identifikazioa irristatu egin zaigu, eta orduan Gasteizko batzarra edo ez dakiz zer eta estatutua eta identifikazioaren referentzia importanteagoak bihurtu zaizkigu, gutxienez momentu baterako. Eta hizkuntzaren hori gutxiagotu eginda, alderdietan ere. Nik oso pare bat, oso gehi zaila da, baina sentsibilitate aldetik eta gure aldetik bai ikusten dut zentroa guk Gipuzkoan daukagu, hau da. Aurrekoan Nafarroa inezen tuteran egin zen Nafarroa inezen kartel baten jartzen zuen. Erdara hauan Euskaldun kaskarra, edo. Horako, horre pizkate moskatu ninduen hori, horrela nahi dugu non eta tuteran. Ez? Urbilena eta faian badago ikastola bat, baina tuteran uste dut badagola. Baina horre, funtzionatzen dugu, ez dakit horrek pixka moskatu ninduen, gero ere notizia materak orduan, ez? Eta hala ere jende pilo bat desplazatu da ara, oza, beti gaude hemen pentsatzen, ez da? Ara, nora ara, honez da inor desplazaten ze hemen gaude. Kontuan hartu behar da, Gipuzkoan bai, eta Gipuzkoan nik uste instituzio bai ajustatu dira gizartaren ba gehiengoak eskatzen zuen ari. Oker ala hobe, baina nik uste gehiengo enbateko nartzen duela gutxi gora bera ongi. Baina gero kontuan hartu behar ditugu, ba, bueno, tutera esango dut, baina Bizkaian eta Gipuzkoan badauzkagu hainbat herri ez da arte joan behar. Nola
ze sensibilidaderekin. Ze azkenan konbentzitu egin behar da jende hori. Edo behartzen ditugu, edo konbentzitzen ditugu. Konbentzitu, badakit, dena borondatezko, borondatez da jausten zerutik, eta tresna behar dira, jendea konbentzitzeko. Jendea behar arazteko, argi dago legez egon ezkero, hori ikasi marra eta kito, baina, bueno, konbentzitze horretan ez dut ikusten sensibilidade askori daukagunik askotan. Aipatu den anekdota bat da, baina Jose Mari Espartzak uste dut liburu baten aipatzen duela, ez? Baina bi alditan notizia emateko modu berbera, ez? Eta ala ere, y fueron hasta ahí, hasta allí, hori Euskal Herria da, eta faia, otutera. Eta zentroa, pizka mugitu, ez? Eta kontuan hartu, gero ere guk ere egiten ditugun euskalduntasunari buruzko definizio maximalista horiek, agian ez dira oso lagungarriak horrelako herrialde baten, zeina ez herrialde badakit oso ezberdina dela Nafarroa leku batetik bestera, baina nik ez dakize pentsatuko duen bizitza guztia euskaltegira baten ari den eta inorekin hitz egin ezin duen pertsona batek kontsideratzen baldin badu hori euskaldun gutxiagoa, euskera bosta sola saion eta euskera hitz egiten duen noizbait pertsona bat baino, ez da? Pizkat hori landu daiteke da uste dut. Azken gai bat jarriko dugu, denbora aurrera dihoa, gehiago ere baziren, baina Josek zuk askotan landu izan duzun gai bat, ez da? Eta da pixka bat gezurrak desmontatzea, ez da? Euskaldun, etnizista, identitario eta partikularrak, espainol eta frantxez, ziriko eta unibertsalen aurrean, ez da? Eta, ez zuzen zure urrengo liburua ere horren inguruan dihoa, baina galdera zen esatea, eztabaida hori gainditu da, edo plano publikoan ikusten da, edo beti azkenean horrelako debateetan, izan independentismoaren gaian, euskararen gaian, ezain beste garba gure artean, baina bai bestearen aldean, edo Espainia, edo gurekin ados ez dauden horien artean, azkenean ez ote dira berriro elementu hauek ateratzen, ez da? Eta ni bentzat azken aldean, kultura ere moan, prentsan ikaragarri ikusten ditut horrelako titularrak, ez? Duma hostian, berdina esaten, gugea artista nizistak eta unibertsalak eta zibikoak beste kultura eta hizkuntza handiak. Hori ez da gainditu eta norbait asko interesatzen zaiolako ez gainditzea, oso erresa daukalako horrela argudeatuz gehiago arrazoitu beharrik ez izatea. Pizka bat, ala ere, konsolatu nagoena da, lehenago lototoz euskaldunak ginen. Madrilgo prentzan eta hori euskaldunak, beti lerdo, toto, ignorante, baserritarra, txap. Hori katalanak berdinak dira, eta Europan, esan ez, peninsula alde honetan, zerbait baldin badago modernoa eta modernista ere, danetan, Katalunia, edo iritarra, edo nahi duzuna, kultura, katalanak izango dira, baina Madrilgo prentza irakurrita gertatzen da gure defektu guztiak omen dauzkatela katalan tonto horiek ere. Eta beraz, zer gertatzen da beti dikotomia hauekin, zubiko versus etniko edo en el fondo frantzes versus alemana, ze historiak hori horrela formulatzera ekarri du. Orain gehiago konstituzionala esaten da. Terminologia pixka bat aztertzen baldin bada ikusten da hor hiru galdera egin liteke hor. Lehenengo, nola sortu da hori? Bigarren, zein aprobetxatzen zaio? Eta hirugarren, nola erori gera hor, euskaldunak? Eta azkenekoari erantzuteko, gure menpetasun intelektuala ikaragarria delako. Bigarren, zein interesatzen zaio hori? Argumentazio horretan beti onaren, inteligentearen, zibilaren rola tokatzen zaiona. Hori beti estatua da. Zibikoaren, ejemplo, konstituzionalaren hartu liteke, baina zibikoaren, nazioaren kontzeptu zibikoa. Zibikoa, alegia, ziudadanuei begiratzen diena, ez da? Hori estatuaren abakarrik izan liteke, logikoa da. Ze, ziudadano deklaratu norbait, estatuak egiten du. Beraz, estatuaren nazioa bete zibikoa da. Ezin da ez izan. Baina estaturik ez daukasun bitartean, ezin zara izan nazio zibikoaren elementu bat edo. Ez izara izan, beraz etnizista edo etniko edo nahi duzuna izango zera, edo kulturala edo nahi duzun bezala, baina hain zuzen, estatua nahi baldin bada, da nazio kultural izatetik, ziriko izatera pasatik. Ez da beste ezer, hor nahi duguna.
konstituzionalarekin berdintzu da. Konstituzioak deklaratzen gaitu hiritar. Baina, konstituzioa bera zeinet izendatu du edo hautatu du. Ba, norbaitek erabakitu zuen, Irunen botoa eman zitekeela eta Hendaian ez. Baina, konstituzioak oraindik ez gintuen gu hautesle deklaratu, ciudadano. Beraz, bazegoen, lekereren bat, ciudadanoak edo baino lehen, zeintzuk zeukaten ciudadano izateko eskubidea erabakita zeukana. Ez nahi, kontra izan bat badau. Bueno, kauza horrek aski aztertu da badaude, ez dago zergatik gehiago jarraitu. Baina, nola sortu zen dikotomia hori? Ba, gertatu da, Frantziako eta Alemaniako 1870-ko gerran, ba, Alemaniak irabazi zuen, barkatu Prusiak, ze Alemaniarik oraindik etzegoen, Alemania baturik etzegoen, Alemanian 20, ez da gizien baite estatu diferente ziren. Eta, baina gerra, Prusiak, Alemaniak irabazi zuten ez, eta frantsesek galdu, lehenago Frantziak beste gerra bat irabaziz Alemaniari kendu zion Alsazua berriro reklamatu zuen. Alsazian alemanez hitz egiten zen 1980-tik gora, garai horreta. Eta frantsesek esan dute, alemanek eskatzen dute Alsazia nazioa eta estatua identifikatzen dituztelako. Beraz daukate nazioaren konzeptu kultural, linguistiko eta razial bat, arrazista. Hori frantsesek esan dute. Oraindik indarra gelditzen bazaizue, udazkenean uste dut publikatuko didatela liburu bat, txigia, 700 bat orrialde bakarrik, gerra hortako polemika aztertuko duena, zati-zati, nahiko luze eta hori. Ez dut aurkitu autore aleman bakarrik, Alsazia, Alemaniarentzako, arrazoiekin eskatzen zuenik. Beste arrazoi batzuk eman dituzte, hori lehenago ere imperiokoa izan zela, estrategikoki hori behar dutela. Alsazia azkenean Frantziari ere arrazoi estrategikoengatik interesatzen zitzaioen, militar estrategikoengatik. Ze Alsaziatik sartzen ziren akainonazos, oso aguro eta Alemania ardi bitzen zuten. Eta hori dozena bat aldiz gutxienez Frantziak egina zuen aurretik. Eta hori bukatzeko exigitzen zen Alsaziara bueltatzea. Baina, frantsesek ezin zuten esan, alemanek gura behar zutela hain zuzen Frantziatik defenditzeko, ze Frantziak ja eraso ziela dozena bat aldiz. Hori ezin zuten onartu, orduan esaten zuten, ez dute behar, baina euren konzeptu ideologiko nazionalista, razialista batengatik exigitzen digute. Hori lehenengo gezurra da. Eta, baina gero bigarren, Frantziako nazioaren konzeptua ez da hizkuntzan oinarritua, esaten dute beraiek, baizik nahizkotasunean, alegia zibikoa da. Ez dago munduan, hizkuntzen txikizioa handiagoa egintu denik, hizkuntza, erkatu, estatu monolingue bihurtzeko estatu bat, Frantzia baino. Orduan, estatuaren eta hizkuntzaren identifikazioa, beraz, estatua, nazioa, hizkuntza, identifikazioa, munduan ez da inon, gaur arte hobeto eman, Frantzian baino. Beraz, aztertzen baldin bada historia eta nola gertatu diren bideak, dikotomia hori, depazu esan da, gure artean askoz gehiago erabiltzen da gaur, gure gandik kanpo baino. Ze Kanadan egon direnean polemikak eta batez ere, Kroaziaren eta, bueno, Serbia handia puskatu denean, Kroazia, Bosnia-Herzegovina eta Serbiaren arteko polemikan ez da inoiz berriro hori aipatu. Ez da inoiz ere hori atera. Salbu, beti aipatzen zen, nazioaren kontzeptu klasikoa bat Renanena da eta beste bat ez da gizeiena dan. Beti aipatzen da, sarrera txiki giza, baina hor bukatzen da horren erabilera. Ez du inoiz gehiago erabiltzen, ze ez du ezertarako balio. Salbu Espainian, ze evidentemente, dago nazio konstituzional bat, zibiko bat, eta guzti hori, arrazoia daukana beti, eta daude beste barbaro batzuk, orain Mediterraneoan, lehentxeago Atlantikoan, edo Bizkaiko Golkoan, eta horiek deskalifikatzeko sistemarik errexena da ez diskutitzea, baizik, ja, deskalifikatiboak diren adjetiboak erabiltzea. Baina hau, hartaraino alegatu da, harrenago iren biografia idatzi duena Larronde, konzeptu horrekin abiatzen da. Nazioaren bi konzeptu dago, bat alemana, bestea frantsesa, eta hori, jo, eta bere desgraziarako, Aranago irirena alemana ateratzen zaio. Eta gero, baina hori askotan gertatu zaigu, gero esfuerzo ikaragarriak egin behar ditugu ezateko, baina ala ere ez gera rasistak.
Hala ere, ez gara arrazista, ez da? Eta jalegin hori egin behar da. Bueno, eta badago, nazionalismo katalanaren historia bat ere, hain zuzen, komunista batena, gero konstituzioa egiten eta ibili izena, ez nahi gogoratzen orain izena. Soletura. Eskema berarekin, nazionalismo katalana zirikoa da, edo, eta klar, evidentemente, alemana ateratzen zaio ari ere, ze katalanek, katalanez egiten dute. Eta errenimikatu egiten dute. Eta beraz, haiek ere alemanak eta rasistak eta dena ateratzen dira. Et baino, ala ere, la burguesia katalana oso modernista zen, eta beraz, ez da Aranago hiri bezalako erdiarora itzultzaile bat, eta hori, eta soletura, nola ben salbatzen du, baina, nazio konzeptu alemanaren pean klasifikatuta gelditzen da. Bueno, horrek historia luze eta negargarri bat dauka, eta ez gehiago. Bueno, nahiko esan dut. Bai. Andoni, zer, gaur egun urlakoak ere, entzate, maia publikoan asko entzuten dira, ez da maia intelektual akademikoa, baina... Entzun baino, oso zibilinoki dikotomia hori, egunero ikusi daiteke gauzarik, hau da, horrek garaitu egin du, ze guk geuk erabiltzen dugu, eta adibide pare bat jarriko ditut. Dikotomia hori, adibidez orain hauteskundeak datoz igandean, eta egunkaritan irakurri ahal izango da. Alderdi popularra, alderdi sozialista, eta beste alde batetik, kasu honetan, los nacionalistas, y los populares, y los socialistas. Hau da, hor dago, dikotomia hori erreproduzituta. Batzuek dira nacionalistak emende no gara, edo inor ez da. Zan nahi dut, batzuk dira nacionalistak eta beste batzuei adjektiboak endu egiten zaie. Hori da ideologia hori erreproduzituta. Zibilinoki operatzen duena, baina guk geuk duela gutxi sortuk nahi zuen bere burua, bere sozialismoa, sozialismo identitario basko deitu. Hori Partido Sozialistak egitea bere buruari absurdo balitzateke. Horrek esan nahi du zein puntutar arte guk geuk barreratuta daukagun eskema hori. Eskema hori ere nun ikusi daiteke. Donostia nentorrela, bueno, Donostin sartu nahiz bigarren eskuko liburu denda baten, eta eskema berdina, liburu dendan apalak zeuden, apal baten, bueno, zientzia, literatura, ez daki zer, eta apal bat euskera. Hori da, nola baitere, gu diferentea gara, adiektibatua gaude, nazionalista. Literatura espainola kasu honetan ez dara adjektiborik, dago sakabanatuta. Hori zebera guk erreproduzitzen dugula. Eta hor arte heltzen da, eta egunero, aurreko baten ere, bueno, aspaldi datzen duen artikulu bat, oso kuriosoa zen, Mario Onaindiaren ibilbideaz hitz egiten zuen nola, hasieran nazionalista izan zela, baina gero ja askatzen joan zela, eta konstituzionalista, eta ja, nazionalista ja ez omen zen. Eta hori da, alde bati, erantzen zaio nazionalista, etnicista, eta besteari adjetiboak kendu egiten zaio, eta horrek ez gara kapaz horri buelta emateko. Baina oso operazio intelektual violentoa da. Nolabait, diferente bezala, usten zaitulako, bestea desagartu dugu egiten den internet. Bueno, barakatu. Dikotomiek abantaila bat daukate, hori irakasle izan garen hori badakigu, eta pedagogikoak dira. Eta niko nartuko nuke esatea, nazioaren bi konzeptu dago, ba, esplikazio batzuk emateko behar dudaren tresna bat da, horrela ulertuko balitz. Baina, klar, aterako litzaideke behin bi konzeptuak direla A eta B, eta hurrengoan aterakotzea X eta Z direla. Ez lirateke iraunkorrak izango. Berkatu. Baina hain zuzen iraunkortasun horretan eta horren aplikagarritasun politiko beti berdinean ikusten da, ez dala pedagogikoa, baizik, oso politikoa. Konzeptuak eta dikotomiko hori bera, ez teorikoa da, ez pedagogikoa da, baizik, politikoki interesatua da. Bueno, ba, pixka bat egoain egaduzu inor, galderaren bat egin, Laurentxe duzu aukera, eskualtxatu, mikrofona askatu, eta...
Kaixo, arratsaldean. Bueno, lehen hasi zarete sozialismo eta abertzaletasuna, eta niko batzen naiz, Joseren liburuak horri buruz zibiltzen zirenak, hirurogeita hamargarren bukaeran eta hola eta ailegatu zizkigula, eta Kolakowski aipatzen zuen, marxismo humanista bat, eta bazegon beste batek ere autore berdina aipatzen zuna, eta jake andoainen gauden, pues nik ustez bere izena botatzea ere erresa dugula, eta da Joseba Arregi, ez? Ark ere jorratzen zuen nazionalismoa eta sozialismoa. Eta Iturburu beretxoetatik, alegia alemaniar kultuetik edanda, ez? Eta gaur ikusten dut Joseba Arregi ura alde batian eta hemen gurekin Jose, eta ikusten dut hain zuzen ere Joseba abertzaletasunean kokatua zeola eta egun sozialismoan, eta nik leno kokatzen nuen, irakurtzen nuenean Jose garai hartan gehiago sozialismoan, eta klase langileen aldarrekapenea hartan, eta hola eta egiten zula, eta oain alderantziz ikusten, bueno alderantziz izan, gehiago azpimarratu egiten digula abertzaletasunaren indar politikoa oker eta puskatuta zegoen eta dagoen mundu hau bideratzen eta horri irtenbide bat eman ahal izateko, ez. Hala da? Nik bestean nondik dabilen ez dakit. Nik nondik dabilen pixka bat antzematen diot. Gure egiten zena fabrikan egin zen, istripu batean. Ni langile familia bateko semea naiz, oso konsiente naiz nondik natorren, eta kontzientzia horri eutsi egin nahi nioke, eta horren zerbitzura ulertu nahi nuke neure lana ere, orain artekoa eta gelditzen den apurra. Sozialismo formularekin erabili behar da, formulatu behar da hori, geroz eta dudak gehiago dauzkat, neure buruan ere bai, baina sozialismo konzeptuaren lehen esan dudan historia azkeneko egun urte honetan ba, edozein mareatzeko modukoa delako, batez ere. Beraz, ismo terminoak geroz eta gutxiago balio dutela ikusten da, klasifikazioetarako ere, ez dutela. Eta, langileriaren eta pobrearen, nahi baldin bada, arazoak ez dira gutxitu, gehitu egin dira, krisiaren aldiarekin eta baina nik errespetu handia diot eta nahiko nukeena geure herriaren tzat da gogoeta handiago bat eta baita ere borroko handiago bat soluzioak ez usteko azkalendaz grekaz, nik ez dakik izan daiz irautza egingo denerak, begira soluzioak horrengo jendeak behar ditu eta beraz horrentzat ere bilatu behar dira nien jaztu gabe amurrutian badaukagula ideal bat, baina utopiarekin arazo bat dago eta da, utopia argi bat da, eta beraz behar dugu iluntasunean ibiltzeko. Baina argia motorra aurreraino ekartzen denean itxutu egiten du. Beraz, utopia lekin etengabe ezin da ibili. Eta bigarren puntu bat dago, imaginatuz irautza absolutu hori egingo genukeela, eta beraz idealak nolabait gauzatu ahal izango genituzkeela, hori pozgarria baino gehiago terrible izango litzateke, ze esan nahiko luke historia bukatu degula. Eta mundua paralizatu egingo genuke, ze helburu denak ja kumplitu ditugu. Bueno, nola hau pentsatzea bakarrik ridikuloa den, pentsatzea beraz utopiak biharro izan eginda edukitik egitzakeela ridikuloa da. Orduan gelditzen zaiguna da, biharko egunak ahaztu gabe helburuko balio konkretu batzuk badauzkagula, bihar eta etzirako zer nahi genuke. Eta beraz, denborak uriatzen ikasi behar dugu. Uste dut, gerra ondoko belaunaldiak jakin ez dugun gauza bat dela. Zergatik, ez dugulako aukera inoiz, aukerarik eduki inoiz, kudeatu ahal izateko geure denbora, geure eginkizunak eta guzti hori. Eta beraz, guk nahi eta ez, helburuetan pentsatuz garatu behar izan dugu gure pentsamendua. Baina hori ez da abantaila bat. Bueno, abantaila bat da, nik askotan esan dut, guk zuerte handia izan genuen, ze
guretzat frankismoaren kontra egotea errazegia zen, intelektualki esan nahi dut, errazegia zen. Garbiari zegoen, etxe duela ura nahi izaterik. Baina, beste desabantaila handi bat eduki dugu, eta da, de facto ez dugu inoiz puntu konkretuetan eztabaidatu ahal izan, beharrik ere ez, eta beraz, beti idealen mailan bizi izan gera behar baino gehiago. Besterik ez. Azken galdera bat, inork nahi badu eta bestela da. Arratsaldean, bi kontu ezkat bat ikurren inguruan, ez? Egun hauetan hain ez bueltak ematen, ez, gure innoen inguruan doan ez tabaidan, ez? Gora eta gora, Gernikako Arbola, Eusko Gudariak, eta azkeneko urte hauetan Ezaite, Kantxon Piperri edo, ez? Denak dira estilistika batekoak, mezu batekin, ez? Eta gure esku dagoen, zea bideon, Krimen Uribek bide hortan dago sintoni bat, bauk, kantat eta letra bat. Letra Krimen Uribena da. Eta irupen aukat, nik ezin diedala herri proiektu bat eskeni nire etxean, nire eskailaren bizi diren ume mandinga eta bere berrei euskaraz zituztenak haien artean, ez dakitelako oraindik gazteleraz ez daukate hizkuntz nagusitasuna aukeratzeko hizkuntza, etxean egiten dute batzuk mandinga eta beste egiten dute arabiera ez dena, bere bera egiten dute haien artean biek. Eta bai euskara zituta egin artean ez dakitale, eta ere duro bat egoaz eta euskara zituta. Niko ia izin dietezken herri bat itzen goduna beste kanta guzti horiek daukaten mezuarekin. Zasok izan duzun ikur berri oin bidetik, Carmen Uribek gure esku dagoen eskintzen duen letra horrek adierazten duen herri berri bat oro integratzaile transversalatoren uste eta eskuz egokiago dela. Oientzat herri bat egiten golkarrekin, ez abertzaletasunatik, baina herri gintza batetik, bai ez. Eta gero bestea zen, aipatuzu Katalunaren kasua aipatu askotan, ez egit baukan lotura zuzena zarekin, ez Euskal Herrekin hizkuntzarekin, ez? Hemen hizkuntza gorendik asko markatzen du. Osa, ariketa simple bat egin da, zu Bilboko parke batean zaude, igande guardi baten, bikote bat ikusten duzuela, bikote izateko itxurarekin nume batzuk jolasten, eta Bilbon bikote hori euskara zai baldin bada guardiko ordu batean, ite moizu kinila politiko bat, dakazu posibilitatea undia asmatzeko esaten baduzu, horiek bota amatekotan alderdi abertzala bat ematea dutela. Ariketa hori bera Katalunian parke baten, Katalunian zari den bikote hori berbera, eitzazua puztu egin seguro ziu edo eskerra edo kup diren izan litezke alderri sozialista inongo arazori gabe, eta alderri popularra ere bai inongo arazori gabe. Pikek eta Alicia Txantek Camachok beti itzen dute egin artean Katalunez, beti. Eta Alicia Txantek Camachok berumeari beti iten dio Katalunez, beti. Ez dakit hemen egon behar dugun, eta gero, izkuntzaren transversaltasun horrek bidea ere erraztuiten du. Zerbait, estatalista ez izatetik izatera, estatu bat nahi ez izatetik izatera, independentzia nahi izatetik izatera, izkuntza horrek, izkuntza horren transversala izateak moztuiten du bidea, laburtuiten du bidea, inberuzun bidea ez izatetik izatera. Ez dakit hemen, adibide honea karliteken eta ordu nemeren, esan marko nuke, gu ez gara estatu sortara izateko alegia, estatalista ez izatetik izatera bide hori laburrago izango da, edo ez da laburra izango, hizkuntzak beste edapen bat ez daukan bitartean. Edapena kantitatean eta bitara edapen ideologiatan edo identifikazio errexe horietan. Ez dakit hori estrapolatu liteken honea edo, zalegia guk eritxoen behar dugu eguneko alabro gehiak euskaraz jakin bitartean transizio horiek iteko edo ez, edo beste elementeago batzuk aktibatzen diran zuen ustez. Irlandaren kasuan hizkuntza minoria zela ere abertzaletasunak funtzionatzen zuen, ez dakit. Ez dakit nola funtzionatuko genuken. Baina beharko luke eguneko larduiari itxaron behar baldin bazaio, uste dut gure jubilazioak ondo beteta egukiko ditugula, denokoa. Bai, bueno, bai. Ez da egia, hizkuntza eta abertzaletasuna parera joan direnek, Bilbo ez euskaldun batean zer sortzen da abertzaletasuna, hain zuzen, ez da. Bere bideak egiten dituzte. Baita hizkuntzaren rekuperazioan ere, beti harritu nahuena da, euskaldun berri nafarrek ze ongi idazten
hitz egiten eta ahoskatzen duten euskara. Eta neure kokotean, bozalduan esaterik ez dagoen teoria bat eginda daukat, eta da hizkuntzak hil eta 200 urtera hiltzen direla buruetan. Horrelako zerbait. Hizkuntzak hil eta gero ere, bat bizitzen jarraitzen dute. Horrelako zerbait. Bueno, himnoaz eta... Hor, nik eta bat erantzunik, baina berriro iruditzen zait zentroa Gipuzkoan eta Bizkaian daukagula gauza hauek pentsatzerako orduan. Tafaiara joaten naiz askotan eta Tafaian UPN-etik bilduko kontzejaletaino eta jende guztiak Gernikako arbola kantatzen du. Inongo problema gabe, haien nahiena. Eta ez dakit beste herri batzutan erala den. Zan nahi dut, kasu horretan pixka begira da berriro zabaldu inbarko genukela eta agian sorpresa batera ematen dugu zein den kantu edo integratzaileena edo guztiok konpartitu genezakeena. Nire kasu konkretuan, bueno, hor badaukat iritzi bat, baina zan nahi dut gutxienez hori egingo bagenu agian aldatuko litzateke ze aukerak eta egingo genuke. Eta gero ez dakit ondo ulertu dizudan, simboloen nik gauza simple bat esaten nuen, eta gainera nik ez dakit nola egiten den. Zuka ipatu zuen bideo konkretuan, iruditeria askongadoa da, hori lehenengo. Eta gero, bueno, nik esaten dudana ez dakit nola egiten den, baina ez naiz esaten ari hizkuntza guztiak erabili behar ditugunak, hemen Euskal Herrian hitz egiten ditugunak, baizik eta lotu begi ikusten ditut, simbolo batzuk, erreibindikazio batzuetara, ez direnak beti lotu behar. Badirudi, ez dira beti joan behar zanpantzarrak erabakitzeko eskubideaz ari garenean. Orduan lotzen ari gara nolabait mundu bat, erreibindikazio horietara, eta justu alderantziz nahi dugunean mundu horretatik kanpo zabaldu. Orduan, hori pentsatu behar da nola egin, ez? Eta, be. Bai, bueno, nahikoa, bueno, luzatu da pixka bat, gustura egun beha, eskerrik asko Jose Zurmendi, eskerrik asko Andonio Lareaga, eta geratuko gara horrekin ez da, pixka bat ea gure pentsamendu menperatu hori desmenperatzen hasten garen, eta begirata goragotik abiatzen dugun. Eskerrik asko zue denoi, eta bueno, urrengo batean ere, ba, antolatuko dugu beste bat, eta hemen izango gaituzue, mi esker. Thank you.